pasa ondoren, azkeniko hartu nintzen. Zuzinela nire bihotza, zuzinela nire amets. Zurekin mintzo direla diote xorie. Esan zer kanta egin dizuten. Ongi etorri Euskal Herrira, welcome to the Basque Country. Ongi etorri, welcome to the Basque Country. Kantu berri bat sortzen zenbat alekin, zenbat burua uste ideien atzetik. Errimak lotu zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola dierazi. Punkiak puntan dituen makila, garbitasunerako erabilgarri. Ei, entzun mundu guztiak! Mikel Badoa! Lan handia egin duzu, eta orain gozatzeko garaia da. Orain da zure garaia. Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztiak. Orain da, orain da. Hiru, bi, bat, goze! Odeiak daude, itxasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa darraka. Neguko eguraldia dago, eta hau da orain txasira, trumoiak sumatzen dira, itxasertze horretan. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Beteta nago, nonbait txukundu beharra, goitik behera guztia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia, tximistak marrazkiak dira gaitzen bakar dabean. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean.
nonbait ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean norbaitek aztua duen, akorde minorren. Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresa luzaina. Itxas bazterreko urgazi guztietan, garbitzen dut arima, ametxez betean. Euskal Herri osoko mendi guztietan, etxean aurkitzen naiz amaren besoetan. Lurrean etzan da goruntz begira, nio hartzen naiz zu maite zaitu dala.
baki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite.
zuten guzti hori. Gaur azaren 20 dugu eta lehenengo beko eta bigarrenako lagun batzuk... Hasieratik. Arratsaldeon talde girotaren beste aldean zaudeten guzti hori. Gaur azararen 20 dugu eta lehenengo beko eta bigarrenako lagun batzuk elkartu gara. Iratzai entretenigarri bat zuei eskaintzeko besterik gabe. Aurkezpena egingo ditugu. Gaur zuekin lehenengo beko eta bigarrenako Unax, Mara, Egoa, Lier, Gala, Malen, Nerea, Anton, Karim, Soda, Telmo, Unax. Txori maloa jazten, txape, txape, txapela, txapel, buruan dago epel, epel, udazken, ken, ken, txori maloa jazten, udazken, ken, ken, txori maloa jazten, udazken, ken, ken, txori maloa jazten, udazken, ken, ken, txori maloa jazten. Apa lagunak, eguraldiaren berri emango dizuet. Gaur Hondarribian 7 grado ditugu. Zerua lainotuta dago, euri ari du. Ilunabarrean euri gehiago egingo du. Aizea dator mendigoitik, udazken, ken, ken, txori maloa jazten, udazken, ken, ken, txori maloa jazten, udazken, ken, ken, txori maloa jazten, udazken, ken, ken, txori maloa jazten. Txape, txape, txapela, txapel, buruan dago Gaurko irratsaioan ipuin bat kontatuko dizuegu. Ipuinaren izenburua Enara eta Izaia da. Behin batean bazen enara bihurri bat, beti jolasean ibiltzen zen. Egun batean istripu bat izan zuen eta hego bat apurtu zitzaion. Udazkena heldu zen, iraila. Udazkenean enarak lurralde epelagoetara joaten dira. Enarak ordea ezin zuen egan egin eta beraz ezin hegoaldera joan. Zeruan odeiak daude, itxasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa darraka. Neguko eguraldia dago, eta gaur entxeazira, trumoiak sumatzen dira, itxasertze honetan. Udazkena aurrera zijoan, eta eguraldia hotz hasi zen. Joan zen iraia eta etorri zen urria. Enara zuaitz baten gana joan zen, babes bila, Lizarraren gana. Aizu, Lizar, utziko aldidazu zuroztuen artean bizitzen? Eskatu zion Enara kapalapal. Ego utxita dokat eta hotzez nago. Baita zerare, horixe besterik ez nuen behar txori zirinez zikintzea, nire adar eta ozto eder guztiak. Hanka hemen ditxori burua, erantzun zion Lizarrak arro, enborra tente jarrita. Betetan nago, noma txukundu beharra, goitik behera guztia uriaren errua da. Enarak aurrera jarraitu zuen, saltoka. Udazkena aurrera zen joan zen, urria eta etorri zen.
Azaroa eta Enarak Gaztainondo bati hurbildu zitzaien. Aizu Gaztainondo, arazo bat daukat. Azaroa ez arazoa, erantzun zion Enarak. Hori ba, zure arazoa azaroa da. Gaztainondoa endredatzen ari zen. Tira bai eta ez nire arazoa da, egoa utzi dudala eta ezin izan dudala egoaldera joan saiatu zen Enarak Gaztainondoari argibideak ematen. Nik esan dudana, azaroan hemen ez bazeude ez zenuke arazorik izango, baina azaroan hemen zaudenez arazoa duzu iso, kexatu zen bat batean entza. Gaztainondoaren enborraren zulo batetik purrustak ateraz. Ez didazue pentsatzen uzten, ontzek iziltasuna behar dute, pentsatzeko horregatik ibiltzen omen dira gauez. Beteta nago, nonbait txukundu beharra, goitik behera guztia Enarak burua eskatu zuen ondo zeukan egoarekin, bere zalantzak bazituela. Aditzera emanez bezala nik uste nuen ontzak gau txoriak zinetela, eta horregatik ibiltzen zinetela gauez. Mesedez da favorez, nola esan liteke alako astakeria txoria izan da? Alde mendik tontolapiko alakoa, Enara Gaztainondotik urrundu zen. Zuaitzetik zuaitzera ibili zen, babes eske, baina alferrik denek ezetz, esaten zioten ezetz eta ezetz. Didaz ikusten zaitu danean, hemendik ikusten zaitu etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Zioan saltoko ja arrastaka baizik izen txiki baten ondora heldu zen. Negar zotinka zer duzu galdetu zion gozo-gozo, izeiak egon bat hautzita dudala eta ezin naizela hegoaldera joan eta orain hotzez akabatzen nagoela Izeia zuaitz jatorra zen eta alaxe esan zion lasai zor zaitez nire barrura eta jar zaitez beheko adarren batean hor epelago egongo zara eta lagun gehiago izango dituzu nire adarrak txori askoren etxea izaten dira neguan. Hemendik ikusten zaitu etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitu etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Enarak
eskerrak eman zizkion eta izei txikiaren osto artean bilatu zuen babesa. Joan zen azaro eta torri zen negua, enarak izeiaren babesean igaru zuen negua. Eta bertan bizi ziren beste txoriek maite zuten eta janari ekartzen zioten. Joan zen abendua eta torri zen urtarria eta haren ondoren otsaila eta martxoa. Urtu ziren elurrak epeldu zen eguraldia eta gure enara erabat sendatu zen. Ondarraz beteta nago, nonbait txukundu beharra, goitik behera bustia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia, tximistak marrazkiak dira gaitzen bakardadean. Enara hegaldi laburrak egiten hasi zen, Lizarraren gana joan, adarretan zirina egin eta ies egin zuen, kar bar eginez. Ontzaren gana joan, susta eman zion. Ontza batean esnatu eta purustaka hasi zen. Etorri ziren udaberrian hegoaldetik enarak eta haiekin elkartu zen gure laguna. Uda jolasean eta altxoak harrapatu igaro zuen. Udazkenean hegoaldera joan behar zuenean izei txikiari agur esan zion. Agur eta eskerrik asko, datorren urtean etorriko naiz. Halaxe bukatu zen enararen istorioa, baina haizeak pentsatu zuen udazken guztietan putz egin eta zuhaitz gehienei hostoak kenduko zizkiela. Denei izeiari ezik. Orain urte betetzen txanda iritsi da. Gaur zorionduko ditugu azararen 14 azaroaren 20 mitarte urteak betetzen dituzten lagunak. Bigarrenako papa eta bigarreneko mama. Zorionak biei, bezbude jusi bune papa mama. Uste dut gaurkoz nahiko lan egin dugula eta lehenengo mailakoen txanda iritsi dela. Aurrera lehenengo maila. Oinez zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresa luzaina. Itxas bazterreko urgazi guztietan, garbitzen dut arima, ametxez betean.
Kaixo denak. Kaixo talaiako irratiko entzulea. Anton. Sari. Telmo. Unax. Gara. Lehenengo beko ikaslea gara. Da gaur irrati saio divertigarria prestatu dugu zuentzako. Eta animalien buruz hitz egingo dugu. Gehien gustatzen zaidan animalia tigrea da. Tigrea lurretik ibiltzen da, haragi jalea da eta hogaztuna da. Bengalako tigrea lurretik ibiltzen da, Asian bizi da eta hogaztuna da. Hau handi hau, nik dordoka maite dut. Dordoka marraztia da. Eta arautzetik jaiotzen da, lorretik mugitzen da. Eta oskoloa dauka bere bizkarean, nik etxen dordoka daukat eta bere izena Enbapezito munditua da. Ze polita dordoka, nik katua dut gustoka. Etxean katua izan nahiko nuke. Katua 4 hanka ditu. Eta belarri luze eta finak ditu. Ugaztuna da. Hau leuna aukatua, ni tximua maite dut, eta nire etxean eskalatzen eta nirekin jolasten eta ikusten gustatuko litzaidake. Tximua iletsua da eta orojalea da. Tximua ugaztuna da. Zuhaitxetatik mugitzen da. Nik balea maite dut. Balea ugaztuna da. Eta uretatik ibiltzen da. Haragi jalea da eta bere azala fina eta leuna da. Orain batzuk esango ditugu. Alde egingo egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Hemen duzue lehenengo asmakizuna. Uretan bizi naiz igerian, ez dut arnasten airean, ez dut hankarik ez da eskurik. Uretan bizi naiz pozik, nor naiz errepikatuko dut. Uretan bizi naiz igerian, ez dut arnasten airean, ez dut hankarik ez da oinik. Uretan bizi naiz pozik, nor naiz. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez
etzen gehiago txoria izango, baina nonela. Hemen dakazue bigarren asmakizuna. Uretan eta lurrean nabil, salto eginez ibili nabil, baina naiz gehienetan, krok dut beti kantetan, naiz nik ere pikatuko dut. Uretan eta lurrean nabil, salto eginez ibili nabil, baina naiz gehienetan, krok dut beti kantetan, naiz nik. Zen ez zuen alde egingo, baina nonela ez zen gehiago txoria izango, baina nonela ez zen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen. Ze polita dordoka. Nik hemen duzute laugarren asmakizunak. Polita ditut soinean, hegalak zabaltzen ditut airean, txio ezaten dut goizean, eguzkia agertzen denean, nor naiz errepikatuko dut. Luma polita ditut soinean, hegalak zabaltzen ditut airean, txio esaten dut goizean, eguzkia agertzen denean, nor naiz? Eta isatxa mugitzen dut, nor naiz errepikatuko du. Zanka egiten du atarian, laguna naiz jabean, bueltaka noa posik. Eta isatxa mugitzen dut, nor naiz. Zen ez zuen alde egingo, baina nonela etzen gehiago txoria izango, baina nonela etzen gehiago txoria izango. Hemen dakazute, zeigarren asmakizuna. Isili ibiltzen da. Miau esanez agurtzen zait. Etxean lo asko egiten dut eta arratoi harrapatzen dut. Errepikatuko dut. Isili ibiltzen naiz. Miau esanez agurtzen zait. Etxean lo asko egiten dut eta arratoia harrapatzen dut. Baina nonela etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite.
Joxak musika jartzen duen bitartean ekarri erantzunak irratira. Lagunak, zeintzuk zarete? Lier, bai. Eta erantzunak zeintzuk dira? Arraina, igela, oiarra, katua. Primeran lagunak, ale, gelara. Aupa lagunak, zeintzuk zarete? Braxton, Martxelo. Ia, erantzunak zeintzuk dira? Arraina, igela, txoria, txuria, katua. Primera lagunak, ia entzun erantzunak gero. Kontu soda, Aupa lagunak, zeintzuk zarete? Badeix, usoa, noa. Ia lagunak, erantzunak zeintzuk dira? Arraia, igela, txoria, katua. Primera lagunak, ia orain entzun erantzunak. Aupa lagunak, zeintzuk zarete? Ane, Nora. Eta erantzunak zeintzuk dira? Laugarrena txoria eta bosgarrena katua. Oso ondo lagunak, ia erantzunak orain, bai? Aupa lagunak, zer moduz? Ondo. Ta zuk? Ondo. Zeintzuk zarete? Oier. Eta? Leia. Eta? Oso adi egon zarete? Ratsaioan zuten? Bai. Ipuina gustatu zaizue? Bai. Ze izan da orain arte gehien gustatu zaizuena? Txoria. Igela. Ia, erantzunak, ia zeintzu diren? Arraina. Igela. Txoria. Txakurra. Katua. Oso ondo lagunak, ia, gelara ba. Kari, nik zuten da dela. Torri, nora, kamarara, torri. Kaixo lagunak, zeintzu zarete? Aitz. Eta? Ibon. Eta zer moduz irratia entzuten lagunak? Ondo. Ondo, gustatzen ari zaizuen, entretenigarri irratsaioa? Bai. Ia, erantzunak? Balea. Txoia. Tximua. Okar. Primera lagunak, ia denak asmatzen dituzuen, ia suertea duzuen. Listo, hau izan da dena. Ebaki banizkion neria izango zen ez zuen alde egingo. Asmakizunen erantzunak hauek dira: arraia, igela, txoria,
katua eta txakurra. Primeran pasa dugu. Nakamatu duzue! Aurre! Primeran pasa dugu. Lehenengo mailakon asmakizunak entzuten gaurkoz gure txanda bukatu da. Beste bat arte, agur! Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. Larararararararara, lararararararara, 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 lararararararara.